parte mendiakin askoz kontaktu intimoago bat ekizak ezu bakarrik ez, eta gero sorte handia eukinun zen benetan ez zeon urria zen eta ez zeon jende apenas zegoen jenderik mendian. Ordu bai, oso bialdi intimoa esan zen. Bueltan etorri nintzanean, etxean geratu zen senarra, ni lanean egon hiru egun horietan, gehi, beste hiru festa egun horiek, ez? Eta etorren izan, maite minuta ekin honen esperientziakin, dango tokiekin, ordun kontatu nion da esan ekin, eske jun inbar dezua dea, eske zautu inbar dezua. Eta beak farreite zian, eta justu egun horietan, urria zen, berrian ikusi nun, txapelketa, eta saria zen, eta justu, zer dino inguruan bidaia. Orduan, erakutsi nion, zinean nahi, behirau. Bakizu zein goetan, iratzi ingo dut, eta irabazten baez, zupongo zen. Eta behar farra egitezu. Eta, bira, ala nola, ametsa behiri bihurtu da. Eta orduan, izan zen, idazita dagoena, bezetan, transmititzen mango bibentzia reala. Bezetan, han, glaziarrean bizi izan dako momentu hori, gero noski idatzira ekartzeko, literatur formatu pixkat, eta itzeiteko, idazteko, maulaketa bat egizu, baina bibentziak realak izan zian guztiz. Eta nango bidaia izan zen, mendibidei bat, eta baiteren, bibentzin bidaia bat.